Minutuko isilunea biberon. Ona amaikakoa. Santa Teresa taldean Mengi frantziarra izango da. Atean Maria Neira, Maili Torre del Puerto eta Paralejo atzealdeko laukotea. Aurretik Estefa eta Txika. Itekena da aurrelaritako bat ere hor inguruan izatea Bania Martins esaterako. Egaletan Mireia eta Nayadet. Zubietan gol ederra sartu zuen jokalaria. Eta Sofia Melchor izango da jokalaririk aurreratuena. Atletiken aldaketa batzuk, Txapeldunen Ligako partidaren ondoren, Ainhoa Tirapu izango datean, atzean, Iraia, Vanessa, Ainhoa Vicente Moraza eta Eunate, Maite Lizaso Euskarri lanetan, haren alboetan Maite Oroz eta Eli Ibarra, berritasunetako bat hasierako amaikakoan, Egaletan Lucia Garzia eta Nekane Diez, hasierako amaikakoan aurrenekoz, titular, 9 hilabete min hartuta izan eta gero, Irune Murua izango da, jokalaririk aurreratuena. Hainbat jokalari area barruan, erremate aukera, eta hortxe, osta, atepetik atera dute baloia, Santa Teresako jokalariek dute, Mireiak, aurrera, Sofia Melchorri eman dio, berriro ere Mireia Garziaren gana iritsi da baloia, burutuko jokaldi egin nahi du, Eunateren aurrean, ondo utzi dio Biurrungoak, baina pasea ere ona izan da Erne iskin egin dio, atezainari, Santa Teresako jokalariak eta Txikak egin du erdilariak, jokaldi bikaina. Ondo utzi dio Eunate, baina asmatu du pasea egiterakoan. Mireiak, Txika bakarrik utzi du Ainhoa Tirapuren aurrean iskien egin dio atezain nafarrari eta 10. minutuan etxekoen aurreneko gola iritsi da, Txikak erdietsi du. Bai, alde batetik bikaina jokaldia eta bestetik zirrikitu bakarra hori izan. Nik uste hasiera batean Sofiarentzat zala baloia, ez da mugitu eta atzetik etorri eta Txika bakarrik. Bikaina, ez pasea, definizioa, oso ondo atera da Ainhoa, baina azkenean Txikak egin duen regatea eta gero barruan sartu, 10. minutua. Egia esan azkeneko 2-3 minutuetan Santa Teresa oso ondo jarrita zegoen futbol zelaian eta azkenean, Maili Torrek, Donostiarra bera, Atletikekin liga irabazitakoa, 13 partida jokatu zituen, bat titular gisa, gol bat egin da gainera joatzen demoraldian. Raio ez da, egia da ekonomikoki ere baldintzak desberdinak direla, baina aurten Iberdrolarako patrozinatzailea sartu indela eta... Kornerra, Iraia Iturregi kapitainak aterako du. Beste aukera Atletikek. Orain itxi xamarra eta osta baloia kanpora Paralejok bidali du. Falta Paralejok aterako du, Marta Paralejok. Maria Barrura eta... Behatzpuntekin, Ainhoa Tirapu azkar atera du kapitainak, Nekane, are hartzera aukera, ez da erremate egitera iritsi Maite Lizaso azkenean, Julemak egin du, asmo ona erakutsi du hor, eta Gasteiztarrak Barrura, Maite Oroz, Iraiak erdirak eta ona egin du, eta hasiera batean, gelditu bikaina zeina, baloia barrura sartu da, burukada lekutatik egin du, Luziak, eta esan dizugu golak egiten ari dela jokalari iritsi berria denboraldi hasiera honetan, erremate zaila zen, gelditua bikaina zinudien hasiera batean, baina baloia barrura eta hortxe azken txampan saltu baino lehen Atletikek berdintzeko gola, azze burukada egin duen Luziak. Bai, egia esan hasieratik ez, alde batetik Iraiak emandako jaurtik eta bikain horri hasieratik ikusten zitzaion gainera Luzia aurrean juten aizala. Alde egiten du. Patxagarekin jokatu eta aukera izango du Atletikek. Hortxe eta esaten ari ginena gertatu da. Nekane Diezek hau ere azze gola. Bikaina. Bikaina ikusi du oso ondo ikusi du Erikak Nekaren mugimendua eta honek ezkerrarekin. Jaurtik eta bikaina eman dio, baloiari zugarri potentzia handia emanez eta azkenean Emilik ezin izan du ezer egin ez. Nik uste bat eta bete bikoa, merezitakoa eta batez ere, postekoa ere Nekanek berriz ere beste gol bat sartu izan ez. Esaten ari ginen, aldaketekin jokalari hauek beste patxada dutela, bai Erikak, bai Julemak, hortxe erakutsi dute. Momentu egokia pausa jarri jokaldiari, pasea ondo aukeratu eta mugimendu ona egin du Nekanek.
denboraldiko ligako denboraldiko bigarren gola sartzeko, 9 hilabete min hartuta egon eta gero haze poza. Bai. Baniarekin lehian. Oia kanpora. Eta oraintxe amaitu da norgehiagoka esan bezala meritu handiko garaipena. Joseba Agirreren taldeak 1-2 partida oso zail jarri zaio. Nondik zetorren jakinda, asteazkenean oso partida gogorra izan zuten Samamesen txapeldunen ligan, balio handiko garaipena Larraitz. Bai, dudari gabe ez, ikusita nola juntan partida, atzetik etorrita, eta erabat dominatzaile izan arren kostata azkenean, hiru puntuak lortu ditu, orain berriz ere txipa aldatu behar dute, eta disfrutatu oraingo minutu hauetan, eta autobusean sartzen direnean ja seguru Championsean pentsatzen hasiko direla.